Kaixo, egunon, hemen gaude DBS-en Iñigo Ugarte, IE-Teameko zuzendari nagusia edo CEO, ez dakit nola nahi duzu. Zuzendari nagusia ondo da. Zuzendari nagusi bezala, eta elkarrizketa txiki bat egin nahi deu, gure lidergo eta ekipoen garapenerako ikasleekin. Egunon, Iñigo, zemuz. Osondo. Bueno, hemen behar bada nik behintzat asko baloratzen dut zure kokapena, ulertzen dut oso ondo kokatuta zaudela zure esperientziz aholkularitza munduan, eta gaur egun CEO-ko, IE-Teameko CEO bezala, ikusteko bai munduan eta zuk erlazioa dituzun enpresekin zer gertatzen den, bai IE-Team kudeatzerakoan, hortaz, nola ikusten duzu oraingo ingurua eta egoera? Bueno, gaurko ingurua eta egoera niretzako hobia da, lehengo urteekin konparatuta. Hori argi dago, orain aukera gehiago daude, bai hemen estatu mailan eta bai atzerrian, eta ikusten dut, gauzak ondo eginda, emaitzak lortu daitezkela. Orduan, guain, nola daon merkatua ikusita, leheno baino aukera gehiago daude. Bai hemen eta bai atzerrian. Eta hor gehien bat zuek hautatze prozesu asko burutzen dituzue, toki eta behar desberdinekin, zeintzuk dira gehien baloratzen dituzuen gaitasunak? Bueno, hemen nik esango nituzke bi gauza. Alde batetik, iniziatiba, hau da. Alde batera utziz, zein dan zure perfila teknikoa, eta azkenean norberen nortasuna da, eta bea hola da, azkenean baloratzen ditugun gauzak dira iniziatiba. Hau da, alde batetik, jendia iniziatiba hori urkitzea gauzak lortzeko, eta esan nahi, bideratzeko ondo bere kurrikuluna eta bere perfila bea nahi duen lekura, eta gero autonomia, hau da, bea bakarrik gauzak egiteko gai izatea. Hauek zer dira, gauzak basikoa dira, baina gero eta gero baloratzen dira. Eta hemen ez bakarrik IE-Teamen, jarri behar dut beste adibide bat, beste enpresa bat daukagula, igual ikasleak zehutzen dute Wave Garden, olatu artifiziala surfaiteko. Gure enpresa horren barrun gaude, sozioak ea, eta zet taldeak daude hor, zenolako langileak dauzkagu hor, ingenieruak, oso potentiak, jendia ladekoak, baina ze ezaugarri daukate, iniziatiba eta autonomia olako enpresa baten lan egiteko. Lotzen dute bere perfila teknikoa eta bere nortasuna bere ametzakin, hau da, surfa. Orduan, azkenean zer da? Iniziatiba eta autonomia hori bideratzea zuk nahi dezun lekura. Eta hori ondo egiten baldin badezu, lortzen dezure maitza. Beraz, pasio pixkat, pasio punto bat. Beharrezkoa da. Beharrezkoa da. Salto hori ikusirik Euskal Herrian ditugun unibertsitate eta ez gurea bakarrik, hor ertetzen diren neska mutilen aldetikan zeintzuk ulertzen duzu diala indarguneak, profiloren indarguneak eta ahultasunak? Bueno, alde batetik esatea ikasketa bezala oso ondo kokatuta gaude eta ezagueran aldetikan zenbait kompetentziekin ateatzen dira, eta hori oso ona da, eta esan behar da gaur egun teknologia mundu honetan azkenean globalizatu indiala ikasleak eta ikasle langile guantxe sartu berdianak lan merkatura,
Eta horrek ze emateu, horrek diferentzial bat emateu. Hau zer da, gero eta gehiago ikusten dira gaztiak, esaten baldin behar duzu, Xangaira edo Sao Paulora edo Estatu Batu eta juteko, altzatzen dutela bere bihatza, eta esaten dute, jo, ba, ni hiru lau urte jugo nintzak, lehen hori etzeon, guandala amar urte, ez zeon hainbeste. Guandala amar urte, zuzengo ezu, ba, kutsa sartuko naiz, edo ez dakize, edo ez dakizea, klasiko bat zen. Horrek, balio erantzi badauka, hori alde batetikan. Mundua globalizatu egin da, eta langile horiek sartzen nahi dianak, ere bai. Orduan, gure enpresentzako hori oso hona da, atzerira begiratu behar dute, eta azkenean, bere zenbakiak osatzen dute atzerriko proiektuekin ere, orduan behar dute olako jendia, orduan hizkuntzak eta beharrezkoak dira. Hori aldea dedikan, baina gero berriro, esango nuke, iniziatiba eta autonomia hori beharrezkoa dela, eta horrek dakan balio erantzia, azkenean emango izue, o emango ikasle eta gazte horiek lan merkatuan sartzen dianak, emango diotela kompetentzi diferentzial hori bere hildotikan, o bere azkenean helburua lortzeko. Hori gaitasunak edo ze diferentzial dago gaur egungo gazte horiekin, sartzen dira lan merkatuak besteekin konparauta. Ahuldadeak, o altasunak. Ni esango nituzke gauz batzuk kontaz. Behar dituztela baliabide edo rekurso gehiegi gauzak lortzeko. Hau da, medio teknikoak, ezaugarri minimo horiek, batzutan gehiegizkoa dira. Hau da, adibidez, bidaltzen baldin badizute atzerrira, behar duzu dana kontrolpean eukita. Ezin dizu eman hartu hemen biletia, eta juntzaite Sao Paulora. Hortako gazte bat, dana lotuta eman behar diozu, eta baliabide guztiak, mobila, portatila, eta guzti horiek, enpresak enpresa baldin badio ematen beak eramateitu, baina behar ditu gauza horiek, gauzak egiteko, aurrea egiteko. Eta munduan, bidaiatzen baldin badezu, ikustezu beste gazteak, bai, cruzando el charco esaten bezala, beheko aldean edo goiko aldean, edo bai ipar aldean Europa, jendia ateatzen da bere motxilakin eta bere bizitza egiteu. Eta ez du behar, ez da, bueno, bere mobila eta ezaugarri batzuk behar ditu, baina holako ezaugarri basikoak, betiko ezaugarriak, ni jongo nahi zuara zelburua dakat, eta geho, jame buskare la bida. Hortan, pixkat, ahuldade hori badago, ze gazte hauek eskatzen dituzten baliabideak azkenean gehiegizko basikoa zehatzen dute, egitura bat behar dute, kontrol bat, eta inber dute pixkat, abentura pixkat inber dute. Behar bada hori munduak eskatzen badio, nire aurreneko hausnarketa izango litzake, behar bada zen neurritan unibertsitateetan lantzen ditugun iniziatiba eta autonomia horiek, baina hori beste gako bat izango da. Zuk enpresa askoekin egin duzu lana, lehen, orain, enpresa arrakastatzuekin ere, eta nik galdetuko nizuke enpresa horietan zein dira arrakasta lortzeko gakoa, nondon diferentzial hori kontrolpean dituzten aldagaiei begiratuz? Ba, hola, labirula eta hitz batean, pertsonetan, hau da, taldeetan. Taldelana, eta azkenean zenolako taldea dakazu zure helburua lortzeko. Behin eukita produktu bat, produktu hori saldu dezakezu merkatu batean, produktu hori ez du faiatzen edo faiatzen du loke zea, baina azkenean taldea da. Ezaugarri esanguratzena hori da, ze nire eskarmentutikan, esperientzetikan, ikusi ditut enpresa produktu oso honakin, baina azkenean talde hori osatzerakoan, azkenean arrakasta hori
pixkat zehatzen da, ez? Ez da juten ondo. Orduan, talde hori osatzen baldin badezu, eta talde hori sinisten baldin badezu helburuan, eta bizitzen du momentua, ez dezu bizi behar, enpresa zuria bezala, eta borke horiek ja azkenean beste elkarrizketantzako izango zen ere bai, eh? Baino behar duzu bizitzia momentu hori o epe hori enpresa hortan zaudena edo proiektu hortan zaudena zuria izango baliz bezala eta talde horren barru izan bertzea. Horrela gauzak atzatzen dira bitu. Oendala atzu ez erainun gerente batekin egon nintzen. Gipuzkoako enpresa oso potentea eta oso arrakastatzua. Esa da zetezian, bakizu nun dagoen diferentziala? Diferentziala dago, ni makina bat saltzen deten, momentuan, danak oso posi jartzea, enpresa barruan, eta makina hori martxan jarri behar da. Nun, Txinan. Joe, ona, bale. Eta, kriston, enpresa potentia, eta proiektu oso mailakoa, baina arrakasta bakizu nun dagoen. Bi tipoan uste ditut, holako kaja herramientas batekin, eta makina martzen jartzen dute. Hori da miraria. Sei hilabete, hor, bilak eta kejain gabe. Eta bilak atea dute proiektu hori aurrea, eta etortzen dira, eta arro esetitzen dira. Betaz eta bere enpresataz. Eta honen atartzen dira, eta ez baldin, ez, palua ematen baldin badiozu, gehienetan hori engatatzeana, ba, jai da kasu. Jo, inberdezu, hori altzatu, hori enpresan aurrian baloratu eta gauz horiek zehatu. Orduan, azkenian zer da, behaiek sentitzia talde baten barrun daudela. Porque zei bate pasatzen dira Txinan behaie bakarrik. Eta ez baldin badizkiozu, emailak botatzen, WhatsAppak, zemoz junda, bestia dat, bidaiatzen duzu behaiekin egoteko, gainean egoteko, azkenian hori da arrakasta. Ez bestia, geho numeroak dira. Batzutan dakat neuk bintzat impresioa konmentatzen deula, diferentziala pertsonetan dago, pixkat inguru edo ipui, arrosa koloreko ipui bait kontatzen ditugula, kontatzen ditugun ipuiak. Galdera izango litzake, beste aldeak begiratuta, zein dira gehien ikusten diran akatzak, akatzoiek noizbait eskuak burura botatzen ditugunak eta ezaten deuna nola de Montreolako aukera galdu dian, nun daue errealitaten akatzoiek? Akatzoiek, ba niretzako esango nuke zera komunikazioan, hau da, nola helarazten diozu talde batei erronka eta nola jarraitzen duzu erronka hori. Osa, non dago hildo komunikatibo hori. Eta azkenian sinistia talde baten barru, azkenian enpresak pertsonak dira, talde baten barru danak itxasuntzi berdinan daudela. Arraunen egiteko. Arraunen egiteko. Eta bakoitzak bere posizioan. Orduan, akatzik nagusiena da bakoitzak bere arraun hartu eta bere ritmoa jutea. Eta ez behiratzea alo batea eta bestea da edo atzea edo aurrea jakiteko ondo di joan edo ez, beak. Eta geho, patroia, hor da ona, Mateu ez duela ezer egiten, baina hola, remuakin hola, arronakin hola eta ikusten nola di joan, ba, bintzat egitea bere lana, hau da, talde horren pixkat, ba, ba, behaiekin egon, eta gauzak koordinazio maian, baino emozioak kudeatuz. Hori oso garantzitsua da. Ze azkenian pertsona geha, eta gure faseak dauzkago, ez da berdina gazte bat, hogeita laurtekin, sartzen dela, nik esango dituzke fase batzuk daudela, hogeita laurtetik, hogeita mar, hogeita mabi urte arte, hori zure fase bada, geho, geita mar, geita mabi, berrogeita bost urte arte, eta geho, berrogeita bost urte, ja aurrea. Hiru fase daude. Hiru fase horietan, azkenean zure beharrak desberdina dira. Eta hori patroiak ikusi berdu, egokitzeko. Egokitzeko. Onzondo. Hori dena ikusirik, etorkizunea begira, zer ikusten duzu zure talaiatik? Jo, ba, betu nik
Ikusten ditut, kriston baliabideak dauzkagula hemen. Gure unibertsitateak gauzak ondo egiten nahi dira, azkenean ikasleak ateatzen dira prestatuta eta bueno, behintzat ezaguraren aldetikan ondo prestatuta. Baino, uain urrengo pausua izan berdia unibertsitatean emandako kompetentzin basiko hoien pintzelada hoiek ondo sakontzia eta norberaren nortasunean sartzia. Azkenean pertsonak pertsona gea eta bakoitzak bere nortasuna daka. Orduan, lidergo kompetentzi hori ez baldin bai joa zurekin, azkenean ez dezu olako entrenamendu zehatza egin behar, ze hori ez di joa zurekin, baina azkenean hausnarketa, analizia, hori jurtzen baldin bazai zurekin, hortikan juntzaite eta azkenean sakondu hortan, ez? Baina azkenean, nun dago gakoan eretzako, eta pixkat da oso gora begira, ez? Niretzako etorkizuna begira amets egin behar da. Amets egiten baldin badezu, azkenean jartzen dituzu gauzak amets horiek lortzeko. Eta etortzen dira. Etortzen dira. Nik nire kasuan, 40 urtekin, ez nitzan imaginatzen hemen goni. Guandala 10 urte esaten baldin badate hori ongo zea hola, etzen duen. Baina, esan gonoke. Ez de posible. Baina amets egin nuen. Amets egin nuen, eta esatez, bueno. Eta guain ze, enpresa bat daukagu, kriston jende jatorrakin, 14 pertsonak da Donostin, 4 Brasilen, 3 Göteborgen, eta 2 Toulousen. Joe, atza behiratzen zu, dio, bitu zein deu. Zer egiten dut hemen. Hau da, eta nire egin dut ez, danon artian egin deu. Orduan, norberak pentsatu behar du, zen nahi duen egitea, eta zertan sentitzea ondo. Eta hori ez baldin badaki, porque batzutan, ateatzekia, unibertsitatetik, oain zeingoet, jakin zer ez dizu nahi egin. Hori oso garantzitsua da. Hau da, ez dakit nundikan jun, probatu inberditu gauza batzuk. Bale, hori guantikan ez dizu amets egin ondo. Bale, behintzat jakin zer ez dizu nahi egin. Orduan, hor, pixkat zentratu behar dezu. Eta ondo zentratu, borgo bezala. Oso ondo inigo, Sergi. Bukatzerako galdetzean indoan, aholku bat ematea, ez dakit hemen bukaera hontan ja aholku erten dan hasierako autonomia aldarrikatuz eta oraingo amets egin behar hori eta amets egiterakoan gutxienez jakitzea edo pentsatzea zer ez dan egin nahi edo nun ez dan kokatu nahi pertsona bat, baino azken aholku moduan eta elkarrizketa hau bukatzeko. Bueno, nik esango nizuke ikaslei behira bi aholku esango ditut. Alde batetik, esan detela, zehatzak izan zuen helburuekin. Hau da, plan bat eduki behar dezue zuen bizitzarako. Jakinin behar dezue zen nahi dezuen egin. Edo bestela, zer ez dezuen nahi egin eta hor ja badaukagu. Ja, bi bide. Hori alde batetikan. Geo, plan hori orientatu egizan behar da. Orientatua zer da? Hemen ez du balio bosteun kurrikulun bialtzia lista batei. Jo, ze ondo galitzen naiz ni horrekin, ez? Ez du ezertarako balio. Nun egiten lanitea? Astero, 10-15 kurrikulun bialtzia. Baina ez bialtzia e-mail, ez bialtzia korreos baizik eta apuntau ze enpresa, zein den enpresa horren jabia edo hor erabaki hartze dituna, hori dana bialdu, apuntau ondo, kuadernuan edo zure mobilean zein dezun da hori dana oso orientatua. Gio, hori, atzea biratzerakoan zer egin deten ondo eta gaizki jakiteko. Barkenian hori da gakoa, barkenian. Gio, elkarrizketetan galdetuko izu eta nola izeazu lan abiatzen. Eta badaukazu kontatzekoa, eta kontatzekoa da nola egin dezun dana. Eta horrek, enbatizu azkenean, balore erantzi bat. Porque jende guztia hori ez du egiten. Orduan, plan bat eduki eta orientatua. Oso ondo. Plana eta orientazioa. Hoi da. Mila esker, Rinigo, placer bat zuekin kontatzia, eta mila esker. Naizun arte. Eskerrik asko. Agur.